Tiroek Gasteiz mututu zuten duela 50 urte. Euskal Herrian beldurra zabaltzeko asmoz. Hilkutxak lepoan hartuta, pena eta amorruaren gainetik, gasteiztarrek ukabilak altxa zituzten zerura. Garaipenari keinu eginez. Negar eta izuei, elkarrekin, harro eta usart egin zieten aurre. Tristurari esperantza gailentzea lortu zuten. Orduko hartan bezala, gaur ere etxiarazi nahi gaituzte. Dugun itxaropena lapurtu. Orduko hartan bezala ordea, zaurietatik indarra atera beharra dago. Mehatxu zahar berrituei aurre egiteko unea da. Berriro zutitu, eskuak luzatu eta ukabilak altxatuko ditugu. Herritarrak garelako herri honen askatasuna izea. Garaipena gure esku dagoelako. Etorkizunarekin bat egin.